204 honen berezitasuna zein da? Bueno, berak esan beharreko liki igual kendu ingo dio eta bertu, baina, bueno, zuk aipatuko dituzu berretasunak, bai, orduan nik ez ditut aipatu. Berretasun teknikoak berak esango ditu, koloria eta horreko gozak, eta nik aipatuko azken batean, bueno, kontinu bat dala, latina markatzen bat dira. Ez, latina joak hemen ametutzen ditugu, erralun natura. Eta berez aurrekoaren jarraipena da, baina gure natura eta gure politika eta gure gauzak aldatuz doazen neurrian, aldatuz doaz baita ere zerak. Ez da gogoratzen naiz derrelun naturaren 3. ere agertzen zala, hauxe ez da 3. Napoleon López edo Patxi López izugarrizko arrokerian, arazo identitarioa konpondu ditugu, eta tonu hortan ez da. Eta guain berriz ikusten dugu Napoleon, benetan Napoleon Errusiako neguko kanpaina bete-betean. Baina dela 2 urte bukatu zen transizioa bere izendapenarekin, hori esaten zuten, ez? Ja, bukatu da transizioa. Eta nik, egia esan, profetiko izan dara, Patxi López Napoleon gisa marraztu zenuenean, etzenuen idearik ere izango gero, neguko kanpaina marraztu beharko zenuenik, segurazko, baina gauzek zer bidet, ez da? Batzutan, irarle lana egin duzula ziuz, ez da? Ezin hobeto datorkiolako neguko kanpaina gizonaren irudiari begiratuta, eta zer esanik ez, azken hilabeteotan, eta bere tren bidaietan... Eta torriko diena. Bueno, orduan, noski, Patxi López ez, Patxi Ugarte, bada gure eguneroko kronista bat, eta kronista, zentzurik zabalenean, esan nahi dut ez, kronika politikoa egiten duelako, baizik eta baitaren soziala, intimoa, eta bere gauzak ere kontatzen dizkizu. Adibidez, bere intimidadeetan sartuta, ez bera kontatuko ez duenik esateko, baina bai bera kontatzen dituenetan, xaxakatuari buruzkoak berezik importantea dira liburu honetan. Eta, bueno, ez dut gehiago esango, zer bezala igual, Patxik esateko zituenak, nik egiteko dizketetan.